Claro, etorri gaitezen gaur egunera, ze zuetzara aurkezlea bakarrik, zuke zure komunikazio lanetan jarraitzen duzu, eta esaterako zure atzmarka euskaraz kanpainaren bultzatzaileetako bat bazara? Bai, gaur egun komunikatzen jarraitzen dut, ICOM komunikazio agentzian lan egiten dut, eta hor, komunikazio agentzian ere saiatzen garena da ez, lehenago esaten dula, konektatzen ez, azkenean markak eta pertsonak konektatzen, komunikazio kanpainak sortzen, ekitaldiak, eta ikusten ari garen zure atzmarka euskeraz, euskera eremu digitalean sustatzeko proiektu bat izan da, oso proiektu politia, hor kanpaina ederran ikustetu esatu dugula, ze euskaldunontzat eremu digitala erronka handi bat da, eta hor lan asko daukagu egiteko, eta askotan pentsatzen dugu, erronka hauek ez dakit nungo gauzak direla, urrutiko kontuak direla, ez direla norberari dagozkionak, eta ez da horrela, adibidez, etxean zaudetenok, zenbatek daukazute telefonoa edo ordenagailua euskeraz. Ziur nago zuetako gutxik duzuela. Eta ez da zer kostatzen telefono euskeraz eukitzea. Gozatu sarean .eus webgunean sartu ezkero hortxe ikusiko duzue. Gainera, Aitziber Garmendiak esplikatuko dizue bikain nola pasatu zuen telefonoa gazteleratik euskerara. Ordenagailuan ere berdin. Pasatu dezakegu ordenagailua. Gure komunikazioak eremu digitalean, oituraz, telefono hartzen dugunean oituraz hartzen dugulako eta oiturak aldatu behar ditugu eta klik egin, ez? Euskaraldian ere hori esaten dugu, ez? Klik egin behar dugula, oiturak aldatu eta euskeraz aktibatu. Euskeraz aktibatu baita eremu digitalean ere, sare sozialetan ere bai, eta erabili dezagun euskera sare sozialetan oso garrantzitsua da. Egin ditzagun bideoak euskaraz, gazteak, egin TikTokak euskeraz, egin Instagramen, izan sortzaile. Sortzaile izatean ikusten oso garrantzitsua dela. Eta gazteak sortzaileak dira, eremu digitalean batez ere gaur egun, baina sortzailetasun hori euskeraz izatea, nik uste dut euskeraz beraientzako erreza izatea dela gure erronketako bat, ez? Bintzate, euskera maite dugunantzat eta hortik indar pixkat egin nahi dugunantzat, ez? Eta ICOMen ere, komunikazio agentzian horrelako kanpainak egiteko sortea izaten dugu, eta saiatzen gara, ez? Pixka bat bultzada hori ematen.